Kaixo berriz ere, oraingoan Angel Rekalde daukagu gurekin, Navarralde Fundazioko kidea da, eta aurten fundazioak programatutako ikastorei buruz egitera dator. Arratsaldeon, Angel. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo, honekin animatuta. Animatuta, ezta? Zer moduz hasi duzute kurtso orain fundazioan? A tope. Egia esan gauza asko daude, eta egia esan ariketa honek, ekintza honek ja badauka bere rekorrido, bere ibilbidea, eta orduan estableago, baina beste gauza batzuk sortu behar dira eta hortan gabiltza. Nahiz eta kurtsoa hasieran gaudeia, irailaren hasieran, hala ere, hilabete hauetan suposatzen dut hainbat lanetan egon izan zaretela, ezta? Egia esan bai, nola kongreso bat eta bestelako jardunaldia dauzkagun, gu ebilia gure kabuz lanean ez agerian, baina bai, horrela juntzaigu abuztua. Eta datozen hilabeteetarako hainbat kurtso ikastaro daukazu programatuta, zehatz-mehatz urrian emango den Euskal Herriako historiaren ikastaroa, ezta? Bai, ja da 7. edizioa, eta bai, aprobetxatzen dugu udazkena, urtearen hasiera izaten da, eta orduan, bai irakasleak eta bai ikasleak oraindik ez daude oso beteta, ez daude oso liatuta, denboraz pixkat libreago ibiltzeko, eta konturatu geha, ikasi dugu garai egokiena dela hau egiteko, ikastaro. Zehazki ikastornetan zer landuko da? Atzo irakurtzen, aurkitu nun zita bat, Milan Kunderarena, idazle txekiarrarena, eta honek esaten zuen herri bat desagertarazteko edo hori asimilatzeko bere memoria ezabatu behar zaiola, ez? Kentzen zaio historia, kentzen zaio kultura, liburuak, eta herri hori badoa azten, zein dan, eta hori ez, eta ez du funtzionatzen sujeto bezala. Orduan, bera hortan kokatzen denean, inguruko herriak lehenago ahazten dute. Gu herri bat izan geha, herri gainera potente, independiente, estadu propioarekin, eta gu nahi dugu hori ezaztea. Hortan, dinamika hortan ez erortzea, eta orduan nahi dugu gure historia ezagutzea eta gure memoria mantentzea. Azken finean hor dago gure identitatea jokuan. Azken finean, izango zuek orduan, helburua identitate hori mantentzea dela, ezta ikastaro honekin? Dena. Identitatea, historia propioa, kontzientzia dena lantzea, ez? Azken finean, hori ez baduzu lantzen, zure ondarea desagertzen da eta herri bezala desagertzen zea. Ikastaro honetan, materia garaitan banatutua dago, ezta? Bai. Ez da historia klasikoa, normalean historia estandarizatua edo beti kokatzen da beste herrietan, historia ofizialetan, beste herrien hitoetan edo klabeetan. Guk aukeratu ditugu gure klabeak, gure fetxak. Guretzat klabeak izan dira oso importante erromanizazioa, baina baita ere Orreagako batailak, baita ere 1200 konkista, olako karlistadak eta olako erreferentziak. Eta horrela dago sailkatuta. Gutxienez, gaur egungo belaunaldiak jakin dezaten gure erreferentzia nagusiak eta klabeak zeintzuk izan diren. Hor daude mundu mailan bestelako erreferentziak, hori iraultza frantsesa eta bar, baina gure perspektibatik, aber nola kokatzen gehan. Ikastaro hau publiko konkretu bati izostuta bideratu duzute edo nora apuntatu daiteke ikastaro honetan? Hasieran hau prestatu genuenean, esaten dut 7. edizioa dela, hau Nafarroako ikastolekin egin genuen eta nolabiteko konbenioa eta beraiek eskatu ziguten materiala, formakuntza hori behar zutela bere irakaslentzako. Eta ideia horrekin hasi egin genuen, ez? Baina hain zuzen horregatik, saiatu ginen, irakasleak nahiko saturatuta daude, eta saiatu ginen, sinpleki, sintetikoki, pedagogikoki egiten. Eta egia esan, arrakasta handia, hori baloratu ikusi dugu, eta orduan, hasieran irakaslentzako zena, baita ere ikaslentzako balio du. Eta orduan zentzu hortan, publiko orokorrarentzat balio izan du, eta guk hori ikusten dugu, guri ailegatzen zaizkigu ikasleak diasporatik, Ameriketatik, iparraldetik, Bilbotik, toki desbenetatik, euskaldunak daukaten olako grina edo jakimina, hurbiltzen dira, ez bakarrik irakasleak. Beti irakasleak, hori bai, baina egia esan, jende gehiago bai. Komentatu dut lehen, urrian izango dela ikastaro hau, baina zehatz-mehatz ze fetxetan edo detate? Fetxak uste dut urriaren hasieratik, 3tik,
eta amaituko da, abenduan, 3 hilabete dira, 9 saio, baina tarteka daude, astero, atal bat, baina tartean daude 2 aste edo pixkat deskanso, batzutan jendearen dinamikagatik materiak pilatzen dira, eta orduan hobe da tarte bat ustea deskansatzeko, gauzak berreskuratzeko, eta orduan 3 aste bat deskanso, 3 aste bat, eta 3, hola dira, urritik abendura arte, erdialdea edo. Lehen komentatu duzu nola irakasleak adibidez, igual disponibilitatea arazoak dituztela, hori dela eta aurtengo edizioan uste dut onlineko aukera ere dagoela presentzialaz aparte, ezta? Berez, hau planteatu zen hasieratik online bezala. Horrela izan zen eskakizuna eta horrela egin genuen. Esaten dezunaren alderantziz da, nola arrakasta izan duen, batzutan eskatu digute presentziala egitea. Baina izan da alderantziz, materiala eta nolabaiteko gaia eta hori landuta izatea, batzutan, adibidez, horritzen naiz, Altsasuko ikastolak bere momentuan eskatu zigun favorez, holako ikastaro trinkoa eta hori, eta eman genien 4 saiotan, modu presentzialean. Eta gaur egun hori egiten dugu. Baina hau zehazki da online. Horrein planteatzen dena da online. Bestelakoak izaten dira, adibidez, zibikanen emango dugu baita ere, modu paraleloan, gauza bera, presentzialean, ez? Baina hau online da orain egiten duguna. Eta kurtsunetako materiak irakasle edo adituek prestatu izan dute? Bai, egin genuena zan hori, ez, materiala lantzeko eskatu genien, holako idazle, irakasle, historialariei, ez, adibidez, erromanizazioa, Mikel Suaroreni. 1512ko Nafarroaren konkista, Joseba Asiron, ezaguna dena, iparraldeko historia, Jean-Louis Daban, idazle ezaguna historialaria, 36ko gerraren erreferentzia baita ere, Iñaki Egainak, adituak, bakoitza bere atalean, bere alorrean, eta horiek prestatuten materia, hori izan da gutxi gora bera. Horregatik gu konfiantza handia daukagu, atal bakoitzean ondo justifikatuta, gehienak doktoreak dira, ikerlariak, jende oso serioa. Orduan, ikastarora puntatzen diren partaideek materiala daukate hori online irakurtzeko eta ikasteko, ezta? Bai, badago metodologia bat, zentzu hortan metodologia oso pedagogikoa, baina egiten duguna da alde batetik materiala oso txukun jarri, oso sintetikoa, baina aparte baita ere ematen diegu azkenean nolabaiteko material osoa, disponible beti konsulta edo gordetzeko, beti izateko. Azken finean, saiatu geha irakaslei aukera guztiak ematen, hori da. Zentzu hortan daude mapak, daude material interaktiboa, eta bar. Baina, azken finean, edukia baita ere dago nolabaiteko liburu klasikoa nolabait esateagatik. Ikastaro honen amaieran, apuntatu direnek, titulu bat lortuko dutela irakurri dut? Bai. Egia esan dezagun 2 gauza da. Alde batetik dago titulo ofiziala nolabait egin dezu ikastaro bat eta ematen dizugu zertifikatu bat egin dezula. Hori, norberaren konfiantza satisfazioarako edo hori, ez. Baina aparte egia da ikastolek hori eskatu ziguten eta gero beraiek baloratu zuten eta aurkeztu zioten Nafarroko gobernuari kreditoak emateko. Eta orduan, plano hortan, plano akademikoan, ikasleak zein irakasleak hor dauzkate bere kurrikulumerako kredito horiek. Eta hori kontatzen dugu kreditoa bezala. Egia esan, uste dut, memoria zaren naiz, baina uste dut kontatzen dela 80 orduko ikastaro bat bezala. Balio du. Osongi. Eta ja, apuntatzeko epea martxan dela esango genuke, ezta? Bai, martxan gaude, horretarako oso erresa da, edo Navarraldeko bulegorekin kontaktatu, edo baita ere webgunean badaukagu banner bat, hor informazio guztia, formulario bat betetzeko erresa. Baina esaten dizut, bestela Navarraldeko bulegora deitu, 948, 211057, deitu, kontaktuan gurekin hartu, eta planteatu hori. Bakoitza bakizu, holako kasotan beti orduak, ez dakitzer, galderak, informazioa beti izaten dira zalantzak, eta bakoitza badauka, persona bakoitza mundu bada, eta badauka bere disponibilitatea, konsultatu eta beti bilatzen da formula. Baina azkenean, normalean, funtzionatzen du eta jende oso gustora gelditzen da. Eta momentuz, sumatu duzue jendea animatzen ari dela
Ez dakit, egia esan ez dakit. Urtero apuntatzen dira jende desente eta gure esperientzia da funtzionatzen duela. Oso interesante dela eta jende oso desberdina. Momentu honetan ez dakit, hori martxan dago, sobre la martxa. Ikusi beharko dugu. Bai. Ez dakit, Angel, beste gairen bat komentatu nahiko zenukeen? Ez, hor komentatu duguna da alde oso teknikoa. Nire ustez, nik planteatuko nuke, lehen esan Milan Kunderaren gogoeta, ez? Ze importantea da gure historia ezagutzea, azken finean horrek, horregatik ez listoago, ez tontoago, baina zure errealitatearen marko bat ematen dizu. Eta gizarteak ez dira une bateko gizarteak, baizik eta kontinuum baten iragana eta etorkizuna dena lotuta doala, eta gizartea ondo ulertzeko marko hori beharrezkoa da. Eta marko hori neurri baten historiak ematen du. Claro, kentzen badiozu zure herriari historia hori, kokatzen zea beste marko baten. Oso importantea da hori garbi izatea. Gero, hortik zure erabakiak eta hori beste plano baten, baina behintzat, kontzientzia hori beharrezkoa da. Ikastaro honetaz aparte, suposatzen dut, hurrengo hilabeteetan beste hainbat programazioan, kongresu edo... Bai, egia esan, arrazoia duzu, momentu honetan ikastaroaz aparte, Iruñean daukagu kongreso oso trinkoa, ondarea lantzen dugu, ondarearen espazioak, nik batzutan jartzen dut anekdota bat, gai hau azaltzeko, Inglesak izan zuten bere imperioa eta hori, eta Greziara joan ziren, eta aurkitu zuten harrizarrak. Eta, ze interesante, Lapurtu eta eraman, ez? Eta Egipto, gauza bera, ikusi olako gauzak, Lapurtu eta eraman. Eta bera gero egin zuten British Museoa. Ez nik batzutan esaten dut Brutus Museoa, ze hor brutalidade erakusleioa da, ez? Baina egia esan jarri zuten, eta nolabait jarri zuten duintasunarekin. Eta jendea ikusi zuen eta balorean jarri ziren harrizarraiek. Gero greziarrak eta egipziarrak joan ziren ara eta esan zuten, hori gurea da. Beraientzako harrizarrak ziren eta besteak bere espazio egokian jartzean ondare horren balioa ikusi zuten. Hoi da anekdota. Batzutan guk jabetu edo ikusi behar dugu gure ondarearen balorea nun kokatzen dugun, nola baloratzen dugun, ze puntoraino zaintzen dugun, ez? Inglesak egin zuten moduan, baina guk ez Lapurtuta edo ez beste museo baizik eta gure terrenon. Eta holako gogoeta bat egin nahi dugu, ez? Plano desberdinetan, ze ondarea oso zabala da, plano desberdina da, Amaiur, igual ezaguna, baina baita ere euskararen toponimia eta gai desberdinak eta hori, eta horren inguruan oso gogoeta oso zabala, izango da jardunaldia 2 egunetan, batez ere larunbat baten, baina bezperan bai, baina gero bisita gidatuak eta gauza asko egia esan momentu honetan, sartuko gineak beste debate baten. Bueno, Angel, elkarrizketari amaiera beharko diogu, plazer parte izan da zurekin hitz egitea. Espero dugu dena ondo jatea kurtsonetan eta beste nomentietan etorri nahi baldin baduzu, gomendatu zaude. Eskerrik asko, holako gauzak egiten dira jendea parte hartzeko eta horretarako zabaltzea oso importantea da eta horregatik eskertzen dizugu holako aukera zabaltzeko. Eskerrik asko.